Ongi etorri saio honetara gaurkoan etxolak ezagutuko ditugu. Agotzenea proiektuko etxolak ezagutu, aztertu eta biziko ditugu hor sentitzeko eta bizitzeko. Beraz, goazen ikustera. Kaixo! Kaixo! Kaixo, Ander, Etorriak, ongi etazu. Bueno, hemen ja sartu gara agotzeneako espaziora. Hori da. Hemen nun gaude? Hemen gaude, guk ditzen dugu eraikin nagusia. Edo, agotzenea barne ditzitu gauza ezberdinak eta hori litzateke eraikin nagusia. Erakutsiko duzu? Bai, noski, goazen hemendik. Eta eraikin honetan zer egiten duzue? Egiten ditugu gauza ezberdinak. Batez ere alokatzen dugu, eta hona etortzen dira pertsona ezberdinak eraikina disfrutatzeko asteburu batez edo aste batez. Eta, sortzen dira orokorrean alokairuak dinamikei lotuta. Hau da, alokatzen dute batez ere yoga, erretiroak eta antzekoak egiteko, baina, gero aparte ere etortzen dira familiak, etortzen dira enpresak, etortzen dira, edonor, azkenean, eraikina gustoko dutela, erabilpenan entzetako gela hau behar dutela aktibitateak egiteko eta bar, eta gero, ditugu 24, orduan ere da kantitatea aldetik, talde handiak onartzen ditunak. Eta zuek hemen ze erabilera ematen diozue? Guk ez dugu gehiegi erabiltzen, azken finean hori da alokatzen dugula, gure erabilpen nagusia da garbitzea, jendea etortzen denerako erosoagoan izateko eta ezer gutxi gehiago. Formakuntzak egiten ditugunean, bai erabiltzen ditugula ere espazio hauek dinamikak egiteko edo teoria emateko edo batzutan inkluso praktika txikitxoak egiteko, baina ezer gehiago. Ja ikusten da, espazio desberdina dela, lurra dela desberdina, teilatua ere dela desberdina, zen nolako materialak erabili dituzu hemen? Bai, eraikin honetan orokorrean erabili izan ditugun materialak izan dira batez ere egurra, bai egitura egiteko eta baita teilatok egiteko. Gainera, nahiko adierazgarria da, erabili ditugula egur borobilak eta hau ez da oso ohikoa ere ikustea. Kasu honetan, hau da jogan itzeneko teilatu bat ere oso berezia eta eskintzen duen aukera hori zutaberi gabe teilatua eraikitzea. Erabili dugu ere lastoa paretetan, batez ere isolatzeko. Erabili dugu igeltxoa lurrak egiteko. Gero erabili dugu buztina arearekin nahastuta eta bar egiteko pareten mokadurak. Eta kasu honetan erabili dugu ere karea margotzeko. Pareta hori margotzeko. Horiek dira pizkatxo bat modu orokorrean erabili ditugun materialak. Bueno, jarraituko dugu pizkatxo. Bai, noski. Beraz, aipatu duzu espazio hau 24 pertsonentzako mugatua dagoela? Hori da. Ditugu 24 eta 5 komun, 6 komun, eta orduan jendea etortzen denean, etortzen da normalean, literetan logitera. Azkenean jarri dugu foko gehiago espazio komunetan eta ez hainbeste logeletan. Azkenean logelara normalean jendea dijoa logitera eta jazta. Orduan saiatu gara, garrantzi gehiago ematen dinamikak sortzen diren espazioetara eta bar. Eta gero, eraikina bera ere sortu dugu pizkatxo bat rekurtso didaktiko bat bezala. Ikusiko dituzue baditugula eraikitze sistema oso ezberdinak eta kabera oso ezberdinak bai margo naturalak gauza hauek erakutsi ahal izateko. Erabili ditugu, adibidez, hau dira lurrezko adreilu batzuk daudenak erosiak, horatzean ikus daitezke kalamuarekin eginako adreiluak, ikus daitezke nola dauden paretak, lastozko paretak barrutik eginak, eta horrek ahalbidetzen du hona etortzen den jendeari azaldu ahal izatea, baina aparte ikusi ahal izatea eta ikutu ahal izatea egin ditugun gauza ezberdin guzti horiek. Noski, oso harrigarria da hemen zaudenean pentsatzea paretak daudela lastoarekin eginda. Hori da, eta batzutan ez da sinisten inkluso, orduan deitzen dute batzutan la ventana de la verdad edo egiazko lehioa, ikus dezaten benetan horrela egina dagoela eta bai. Eta hemen komunitate espazio bat daukazue? Hau da pizkatxo bat jantoki edo logela, egongela barkatu izango zena. Orduan, hor ditugu sukaldeak, orduan taldeak normalean hemen bazkaltzen du eta dago sukaldeetik gertu, azkenean jende asko dagoenean erraztasun hori emateko.
Gero baditugu hemen inertziazko estufak, direla espazioak mantentzeko erabiltzen duguna. Bale, a ber, azaldu ezakezu pixka bat zein den funtzionamendua eta... Bai, hauek dira estufa batzuk oso bereziak eta oso optimoak, oso efizienteak. Normalen egiten dugu sua hemen azpian, bale? Hau da labe bat erabili daitekena, baina labea erabiltzen da bakarrik sua jada ez dagonean, ze bestela erreko litzateke, hemen lortzen delako temperatura oso altua, bale? Eta orduan, behin sua egina eta amaitzen denean estufa itxi egiten da, bale? Dauka irteera eta sarrera bat, hor goian eta menbean, eta behin sua amaitzen dela itxi egiten dugu. Orduan, bero hori geratzen da barruan, bale? Ez da kalera ateratzen. Orduan, estufa guztia mantentzen da beroa. Bale? Eta ukitzen badugu sua egin eta gero, dago beroa. Orduan, su bakar batekin mantentzen dugu hau beroa egun osoan zehar. Orduan, erabiltzen dugu espazioa berotzeko, baina ez gara etengabe egurra botatzen egon behar. Orduan, guretzako autonomia hori da oso garrantzitsua, guk egiten dugulako sua, eta alde egiten dugu. Eta hurrengo goizean beste su bat egitarekin nahikoa da. Bale, osea, esango zenuke alako estufa batek dituela abantaila gehiago? Hori da, bai. Osea, eraikitzea dauka zailtasun gehiago eta konplexutasun gehiago eta garestiagoa da, baina gero da oso efizientea, erabiltzen da oso egur kantitate gutxi, eta gainera ez zara etengabe hor egurra likatzen egon behar, baizik eta egunean behin su bat egiterakoan nahikoa da egun osoan erekinan beroa mantentzeko. Eta hemen nola izaten da uda? Oso beroa, nola mantentzen? Bueno, gero eta gehiago, azkenean normalean hemen iparraldean beti izan dugu ohitura eraikitzeko sistemak izatea hotzari begirako sistemak, ez? Eta oso isolamendu handikoak hotza ez izateko, eta ikusten ari gara gero eta gehiago, kontutan izan behar dugula ere beroa, hartzen ditugun erabakiak ere eragina duelako udan bero gehiegi izatearekin. Orduan, bueno, horretarako ere, gu alde batetik kortina jartzarena lehen aipatu bezala eguzkia sartzen denean ez berotzeko edo hori ekiditeko, baita ere landatu ditugu hainbat zuhaitz leku estrategikoetan ere, zeinek udan emate dute hostoa asko eta emate dute itzala, baina gero neguan galtzen dute hostoa eta eguzkia pasa daiteke, eta gero sarreran dugun portxe hori ere, dago pizkatxoa diseinatua eta pentsatua eguzkiaren kontrol hori pizkatxoa ere murrizteko udan. Vale, eta hemengo logelak ze berezitasun dituzten, ikusi ditugu? Bai, noski, goazen. Gero hemen adibidez ikusi ditugu ere material naturalekin lortu daitezkeen kolore ezberdinak. Bai, pigmento naturalekin eta buztina ezberdinekin, hau da adibide oso txiki bat, aukerak dira askoz handiagoak, baina bueno, ikastaro baten ere egon ginen pizkatzat ikaslekin kuskuseatzen koloren inguruan eta genuen muestrario txiki hori. Hemengo kolore guztiak daude pigmento naturalarekin. Hori da, bai. Edo pigmento hori gabe edo pigmento naturalekin. Hori da. Logelak, bueno, dira oso humilak, irekiko dut igual pertsena, osea, kortina. Vale, a ver. Logelak dira oso humilak, esan bezala ona gautoz bakarrik lo egitera, eta orduan nahiago genuen espazio zabalagoak izatea arlo komunitarioko espazioak hauek baino. Orduan hauek besterik gabe dira literak, baituzte beraien takillak, irteera kanpora, guretzako oso garrantzitsua da eta horrela lortu dugu espazio guztietan argi naturala egotea, horregatik ere komun guztietan daukagu klaraboia bat, pasilloetan eta kalera dijoazten ate gehienak dira kristalarekin eginak, pizkatxo bat sentsazio hori izateko zaudela barruan, baina erdi kanpoan zaudela ere. Hori aipatu behar nizun, ze kriston lehioak ikusten ditut, kriston bistekin. Eta hori, bueno, ematen du hori sentsazioa kanpoan zaudela, baino barruan. Hori da. Ideia da, sakontzeare pizkatxo bat kanpoarekiko dugun harreman horretan, ez? Eta orduan gu barruan gaude, eta eroso gaude, eta bero gaude, edo fresko gaude, egun urtearen momentua, baina ahaztu gabe, ez, okupatzen ari gula espazio bat ere, eta kanpoarekiko dugun harreman hori jarraitzen duela. Hau da, duzuen espazio handiena, jendearentzako 24 pertsonentzako. Hori da. Baina gero dituzue beste lekutxo txikiago, intimago, erakutxan dituzue? Bai, noski, bazen gora etxoletara. Bai, bazen. Bueno, hemen eraikin nagusi ondoan dituzue hondakinentzako zer? Bezaldu mesedez? Bueno, besterik gabe daukagu konpostera batzuk, mankomunitateak eman zizkigunak. Azkenean hemen nola taldeak etortzen diren, sortzen den hondakina da nahiko altua,
gero aparte pues, guk normalean eskaintzen dugun janari guztia da veganoa, eta gero pues, baratzarekin ere sortzen dira hondakin vegetal asko, eta orduan bueno, pues, ikusi genuen beharra hauek kudeatzeko, eta orduan botatzen ditugu normalen konpostera horretan, eta gero urtean behin gutxo gara bera, erabiltzen dugu baratzan botatzeko eta hango bezala. Vale, osea, hau da zirkularra. Hori da, saiatzen gara alik eta gehien, gero pues, baditu gure gabeziak, baina orokorrean bai. Eta hemen ondoan zer daukagu? Bueno, hau da balsa txiki bat, erabiltzen dugula ura erortzen denean, euria egiten duenean, ur hori kanalizatzen dugu eta ekartzen dugu leku jakin batean. Horrek alde batetik eskaintzen du abantai bat dela, normalean ura jaisten denean oso maldatsua den lur batetik, garbitzen ditu lurreko nutrienteak, bai, eta eramaten ditu, orduan horiek egiteko egiten dira mozketa batzuk horrela noizbehinka, ura geldiarazteko eta saiatzeko lurrak zurgatu dezan, eta gero kanalizazio horiek ere, ur kantitate asko denbora oso txiki batean erortzen denean, bideratzen ditugu balsa honetara, eta orduan hemen askotan etortzen dira animaliak ura datera, agertu zaizkigu landare hauek esporadikoki, bai, guk ez ditugu landatu eta batean agertu dira beste vegetazio mota bat, agertzen dira igelak, agertzen dira libelulak eta animali ezberdinak. Bale, oso interesgarria, ez? Halako espazioa sortzea naturalki. Bai, izan da, hasi txiki bat bezala, eta izan zen besterik gabe zulo bat egin, eta ja impermeabilizatuta dago oso guztintxua delako lurra, eta ura ekarriz, hau sortu da, bai. Interesgarria. Eta, bueno, orain kabie etxolak hemen dituzue? Hori da, bai. Hiru etxola ikusten dira? Bai, 3 ditugu. Bai. 3 dituzue? Bai, hasierako proiektuan genituen gehiago egiteko intentzioa, baina gero behin hasita ikusi genuen, zela lan handia eta 3rekin ondo hasteko eta bai, hori da. Eta bakoitzak zenbateko pertsonentzako da? Txola bakoitzago pentsatua batez ere 2 pertsona helduentzako, baina aukera dago ere seme-alabekin etorri ahal izatea, baditu 2 kama supletoria, orduan gehienez jota pentsatu dago 4 pertsonentzat. Ados. Uste duzue halako ez izatea hainbeste pertsonentzako eta ere garrantzia du? Bai, azkenean hemen lehen esan bezala jende askok baloratzen du lasaitasuna, ez? Hemen egotea basoaren erdian, kotxerik ez egotea, eta nik uste dut jende asko egongo balitz ere, azken finean ja hasiko litzateke pizkatxo bat desbirtuatzen eta joaten lasaitasun horren kontra, ez? Orduan, 3 etxola da ere tamaina bat, hori daude beraien artean bereiztuak, baina nahiko gertu ere, orduan, hasiko bagina etxolak egiten eta beteko bagenu dena etxolaz, azkenean bilakatu ginateke kanpin bat, ez? Eta ja, galduko zuen pizkatxo bat nahi itzen dugun xarma hori. Bale. Eta, azalduko orain sartuko gara batera? Pizka bat ikusteko barrutik eta... Noski, bai. Moiekan potik arreta deitzen dute. Bai, dira 3ak dira oso antzekoak, edo ia berdinak, egia hau, dira lur, ur eta zur, bale? Pizkatxo bat material naturalak, elementuak eta bar. Eta, zur deitu dugu, zurez egina dagoenari, 3ak daude berdin eginak, baina hau dago zuraz inguratua, bai? Bale. Naiz eta barrutik izan besteak berdina, elastoarekin eta bar. Eta orduan hau ditugu zur, gero ditugu ur, goi altuena dagoena, bizkatxo bat ura goitik datorlako batez ere, eta lur bestea. Eta adibez, hau zurez inguratuta dagoela badut desberdintasunen bat? Bai, alde batetik estetikoa, noski, da ezberdina, eta gero, da fatxada ventilada bat deitzen dena, bale? Orduan, isolamendua eta kanpoaldearen artean dago ventilazio bat, eta horrek ere eragiten du, beroa ekiditeari begira eta hotzak ere laguntzen du. Bueno, sartuko gara eta ja kontatuko dituzu hemengo berezitasunak. Bai. Ja, terraza handia, bistekin. Bai. Sartuko gara etxolen barrura. Bai, noski, batzen. Hemen aurkitzen dugu ohetxo bat. Bai, hori da. Ere, sukaldea ez da, baina... Hori da. Osa, etxolak dira nahiko minimalistak, bale? Bai, zerok dutela aukera, bagiteko kafea, infusioak eta rola beraien kabuz, dago mikroondas bat eta bar, baina ez dago sukaldea espreski. Guk bai eskaintzen dugula
presoren barren josaria, igotzen dugula ona ere, eta normalean jaten dutela kanpoan, eta gero nahi izatekotan ere, afaria prestatzeko aukera. Eta, bueno, badaukagu bat, esan bezala bikote batentzat edo bi pertsonentzako, eta gero beste sofa moduko bat bilakatu daitekela ohea. Orduan, bueno, dira nahiko umilak, etxolak, baina, bueno, bai eskaintzen dutela, pizkatxo bat, ohean egon, eta kanpora begirako, bista hauek izatea, eta, badu bere balorean ikuste. Bueno, ere hori, aipatu lehen kriston lehioak dituzuela leku guztietan, bai argia sartzeko, argia aprobetxatzeko, ez? Hori da. Eta, bueno, ere biztaz, ere... Bai, hori da. Eta gero esan bezala, neguan, eguzkia dijoa oso baxu, dijoa mendi horretatik oso gertu. Tarduan eguzkia sartzen da logela osoan zehar, bai? Aldiz, orain udan, eguzkia dijola oso altu, ikusten dugu itzala ematen duela aleroa eta eguzkia ez da sartzen. Eta ere pizkatxo bat eguzkia erabiltzearen kontzeptua diseinuan oinarritua. Beraz, dago pentsatuta, neurrituta... Hori da, bai. Gutxi gora bera solstizioekin kontutan izanik. Bai. Eta zaila izan da kontuan izatea bai negua eta bai uda txabola edo etxea hau sortzeko? Bai, bueno, hartu dira hainbat neurri, eta horiek pentsatu behar dira, eta erabakiak egon behar dira eraikitzen hasi baino lehen. Hori bai kokapena, lehen aipatu dugun bezala, baita hori aleroarena, neurria, altuera, eta bar. Eta gero, bueno, ere ez da dena beti oso radikala, guk adibidez hemen jarri dugu behar genukeen, baina kristal pizkatxo bat gehiago, ematen diolako beste balore bat estetikoki, eta lehen esan dugun bezala ere kanpoan eta barruan egotearen sentsazio hori pizkatxo bat areagotzeko. Orduan batzutan igual erabakiak hartzen dira ez bakarrik kriterio bioklimatikoak kontutan izanik, baina behin egin duzula etxola bat oso ondo isolatua, eta behin hartu dituzula erabaki batzuk oso ondo pentsatuak, gero beste tarte bat duzu ere pizkatxo bat mugitzeko horretan. Galdetu bat izkizut, ze gauzatxo dauden hemen jendea bistaz ez dituela ikusten? Bueno, hauek ere lastozke eginako etxolak dira, hemen ez dugu utzi ikusgarri nolakoa den barrutik. Orduan, isolatzea dago barne, egina lastoarekin. Gero pareta hauek daude eginak trabadillo izeneko material batekin, dela karea eta igeltxoa nahastuta egiten den masa bat. Eta orduan, hau da material naturala, hau ez dauka pigmentorik, hau da materialak berak duen kolorea, eta ez du ingo tratamendurik. Orduan, osasunari begira, bai egurraren tratamendua, paretak tratamendurik ez izatea eta bar, saiatu gara izaten oso ekologikoak, eta orduan jendeak ez da zerbait ikusten duenik, baina bai, gero sentitu izan dezakena edo ez, baina benetan hor dagoela, ez? Eta horren ari da, daude beste erabaki batzuk, esan bezala lurrare dago igeltxoarekin egina, eta gero material naturalekin ere tratatua, eta bar. Orduan, daude hainbat erabakiak hartuta, jendeak ez dituela ikusten, baina badaudela. Eta ze onurak ditu material naturalak erabiltzeaz? Batez ere toxikorik ez izatea, eta batez ere berezik guretzako da garrantzitsua logeletan pasatzen ditugulako ordu asko, da normalean etxean pasatzen ditugun ordu gehien. Orduan, logela batean produktu toxikoak ez izatea gure inguruan, guretzako da zerbait oso garrantzitsua. Orduan, abantaiak da, ez ditugu toxikoiek inhalatzen egunean zehar, edo gauean zehar. Hemen ere ze gauzatxo gehiago ditugu. Ura, nondik etortzen da, ipatu duzu? Ura dator mankomunitatetik, bai. Hori daukagu, hori erekin publikoa denean, daude oso normatiba zorrotzak horren inguruan, eta aukera bakarra zen guretzako ekartzea mankomunitatetik. Gero elektrizitatea sortzen dugu gure sistema fotovoltaikoarekin, hemengo lehen esan bezala ur grisak eta beltzak ere depuratzen ditugu filtro depurazio balsan, daude dena konektatuak erekinokekin batera, eta horrela. Orduan agian ikusiko ditugu beste instalazio horiek? Noski, bai, batzen. Venga, bagoazen. Hemen ja bukatzeko, baratza txoko honetara. Baratza zuentzako da? Bai, da guretzako eta gure familientzako eta lagunei oparitzeko. Eta adibidez gosarientzako tomateak eta bar? Bai, daudenean
bai hartzen ditugula gauza batzuk sukaldatzeko, baina ez dugu urte osoko elikagaiak lortzen. Orduan, bueno, pues txerriak ateratzen direan, bai gosaritan jartzen dugula, kuiatxoa bai erabiltzen dugula afaritarako eta bar, baina bueno, ez da urtean zehar bada zati oso txiki bat. Eta ureztatzeko ze sistema erabiltzen duzue? Ura, baratzea ureztatzeko erabiltzen dugu sistema porgoteo bat. Daukagu programatua, eta horrekin ureztatzen ditugu bakarrik landatuak ditugun bankalak, eta egunaren arabera edo denboraldiaren arabera ur gehiago edo gutxiago, eta horrela nahiko efizientean eta nahiko kontrolatua. Bueno, txoko polita hau hemen isteko nik uste dut dela perfecto. Eskerrik asko, zuen proiektua azaltzeagatik, zuen proiektua erakusteagatik. Ikusten da bizitzen duzuela, dela zuen bizitza, eta espero dut urte asko izatea proiektu honetan. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Ratotxo honetan sentitu eta bizi izan aldugu etxola hauetan sentitzen den onura eta material natural honekin sentitzen diren onurak. Beraz, animatzen zaituztet zuei ere probatzera eta etortzera. Mi esker horregoteagatik eta gure programak ikusteagatik. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.